Ara, bigarren partida abiatuko da, helduak mailan buruz buruka beti, ikusten dozuen bezala iparaldeko batzordearen aldeko selekzioan hariko da berriz Damien Barnetx eta Bizkaiaren aldiz Unas Ramirez. Damien jokolari bat eta ondoko oino handiago eta azkarrago iduri duena. Ikusiko zer eginen duen gure gazteak, baina hala ere egiazki gogotik eskeiniko diot garagardo bat partidaren ondotik, zenta indak emaiten du eta iparaldeko ikurina horren alde emaiten du indaja beraz. Bizkaitaga izanen dugu sakazale, lehen sakazale. Unas Ramirez, loure sake hori. Aire sartzen da Damian. Ezkerreko paretan sartu da, baina ezkerraz erreski ateratzen du, mozten du Damienek, hor da Bizkaitaga. Ezkerreko paretan sartzen da, ateratzen du pilota edera. Bizkaitagaren zat lehatzen da, hor da Damien, ederki, ezkerra irez, sota manoz, urgun. Sartzen da Damien, puñoz. Ezkerrean pausatzen du, handa Damien eta ekartzen du pilota hori. Eta ona zen iduriz. Ez du doblatu iparaldeko jokolariak. Nurentzat da lehen tantoa, Bizkaitagaren zat. Ez, iparaldeko jokolariaren zat, ez dugu pagatu behar hori. Bata esperantza, Damien Barnetxen zat. Ezkerra horreman, ekartzen du, eta gantxo edija Bizkaitagaren aldetik, ekartzen du. Iparaldekoak pilota hori. Pilota edija izanen da, Bizkaitagaren zata, ezkerra sartzen da. Ezker, urgun. Eta lehen berdinketa. Bat berdin. Bai, txalotu behar da. Dudarik ez. Intzineko partidan bezala, lehen berdinketa batetan. Eta Bizkaitarrak nola sakatuko duen. Hor ere, Bizkaitarrak uste dena irabazi duten eta sake hori luze. Lehen sakea Bizkaitarraren zat inda handiko jokolaria ikusten dugu. Dudik ez. Eta jokolari lezamagaren irugarren sakea urgun ekartzen du Damienek ez. Bixi ikusi beharko da hola segitzen badu sakatzen Bizkaitarrak ez denez abantzatu beharko. Aires hartzeko. 3-1 Bizkaitarra. Entzinetik sake falta. Bi eta 3. Sake hori laburre izan eta Emil Urgotiak badu lana, haintzin hortana. Egun, bigarren partida honetan hobeda pasamagan izaitea epailearen zat. Abiatzen da sakatzerat iparaldeko jokolaria teratzen du sake hori ezkerraz ederki Bizkaitarrak. Eta berak maga aspiratik hortzen du. Nahi izan du pausatu pilota hori, baina maga aspirat joan zaio. 4-2 beraz Bizkaiako jokolaria entzinetik. Aiatzen da sakatzerat. Ezkerreko paretan ez da sartzen eta ezin atera. 3 sakaz Bizkaitagaren zat, 5. Eta biga. Ikusten dugu errestasun handiak dituztera ezker paretan Bizkaitar
jokolari horiek eskola handia da han ezkerparetan eta konkurentzia sustut izi handia da. Kusten erarik profesional mailean zenbat jokolari baden eta zenbat biztanle egoaldean badakigu ez dela erraz. Eta profesionalak badutela gaitzeko maila, atzo buruz buruka ikusi da Jokin Altunak egin duen partida, Dariok eman dion zafjaldia. Egun hemen Bizkaitarra nausi mementoan 6-2 hogeitarazten dugu jokaldiak amaji direla. Amajeko 2 jokaldi irabazi behar dira eta berdin badira 2 jokaldi horien ondotik bostan toria izan behar dutela. Ezker lore zaila da jakitea eskuina edo ezkerra den. Jokolari hori eskuina sakatzen du, baina ezkerra aixa erabiltzen du eta bi pareta tanto zinez edera egiten du Unas Ramirezek Bizkaitar jokolariak 7 eta 2 abiatzen da Bizkaitarra. Ezkerreko pareta onkiz, pilota zaila ekartzen du. Dami Magnetxaka. Are tiran, erdi luze, ezkerreko paretatik ateratzen du pilota hori. Paraldeko jokolariak. Ezkerreko pareta onkitzen du behiz. Ekartzen Dami Magnetxaka. Ezkerraz, lore, luze, pilota hori ederki. Airaz ekartzen azpandarrak eta bi pareta tiratu du behinan marra edo txapa unkidako pilota horrek. Hirugarrena. Noiz baiteko jokolariaren hirugarren tantoa. 3 eta 7 beraz. Abiatzen da. Airez sartuko da. Ze abiadura emaiten daion pilota hori Ramirezek. Are lore ezkerreko pareta onkiz, Airez. Damien Barnetxak ez da itxiko pilota hori. 8 Bizkaitarraren zat. Indartxu, Bizkaitarra. 8 eta 3 goizuntako bigarren partida da. Eta lehen jokaldia, edo lehen mantxa. Abiatzen da eta Bizkaitar segizaleak hor dira, 9. Bizkaitar gaztearen zat, 9 eta 3. Azken txakea izanen da jokaldi ontako Unas Ramirezen zat. Eta ezkerparetan sartzen, ateratzen du Airez. Ezkerraz. Damienek, behiz Airez apuñoz, are lore behiz ezkerraz buruz gainetik eta jokaldi ontako azkena egin du 10 eta 3 Unas Ramirezen alde. Lehen jokaldi hau
ordutik lortzen baditugu beste emaitzak emanen dizkizuegu, mementoan ez ditut. Are, bigehen jokaldiaren zat abiatuko dira bi jokolariak, iparraldeko Damien Barnetxisakea, Bizkaitarrak baitu partida hau abiatu. 13 lehen jokaldian, are abiatzen da, Lore ezker paretarekin, ezker gairez Bizkaitarrak, Damienek mosten, Bizkaitarrak ekartzen pilota hori. Eskuin, Barnen da pilota hori, ezker pareta Bizkaitarrarena, ekartzen du, Damien Barnetxek pilota hori, pausatzen du, hor da Damien, ezker gairez. Buruz gainetik, aterako da pilota hori. Gogoja, lehen tanto hori ere, eta iparraldeko jokolarien zat lehen tantoa, bat eta esperantza, Damien Barnetxe. Aintzineana. Bigarren jokaldi hontana. Abiatzen da sakatzerat. Erditan, aire sotamanoz indajean, baina bigarren tantoa iparraldeko jokolarien zat. Drole, sake hori erditan zena, hastia bazuen Bizkaitarrak, baina sartu nahi izan da augeratuz sotamanoz azpitik eta azkenean txapa azpirat joan zaio pilota hori bi eta huts iparraldeko pilotaria. Airez, Bizkaitarra. Pausatu nahi izan du, baina urjun, atera zaio pilota hori Damieni, hor da berriz. Aukera Bizkaitarraren zat. Lore, ezkerreko pareta onki, zekartzen du Damienek ederki pilota hori. Ezkerretik ezkerrera, eta aire altxatu du pilota hori, baina dublatua zuen. Lehen tantua bigarren jokaldi honetan Bizkaitarraren zat. Bat eta bi, ia, nuntxe sakatuko duen. Unas Ramirez, Bizkaitarra. Abiatzen da berriz. Eta Damienek ateratzen. Sakez lehen amigarren jokaldi honetan. Eta ados ditugu bi jokolariak. Bina berdin. Ikusi orain. Ezker paretarekin. Ezin atera Damienek. Pilota hori. 3 eta 2. Sakez bigarren jokaldi honetan. Ikusten duzu, amarkeko mantxa horiekin edo jokaldi horiekin, bat fite joiten direla partidak. Egun bada, hainitz, iparralde honetan, izan ezker pareta edo trinketeetan, hirugarrena Sakez, 4 eta 2. Bizkaiko jokolaria entzinetik. Abiatzen da. Unas Ramirez, sakatzera. Eskuineko aldean, airez sartzen da. Azparneko jokolaria ezkerreko paretari buruz eta gehiagia bantzatu da. Bizkaitarra, ezkerreko paretan sartu da pilota hori. Bigarren eta hirugarren majaren artean. Eta ezin du, ez du unki pilota hori Bizkaitarrak. 3 eta 4 beraz. Iparraldeko jokolaria berriz heldu zauku. Hor da. Ez luke 4 aldiz 13 egin behar egora. Are ezker pilota hori erdimoz. Aire sartuko da pilota edera
Bizkaitagaren zat, ekartzen hori ere Damienek. Inda hainitz usten du. Are lore buruz gainetik. Eta ekartzen du Damienek pilota hori. Bizkaitagak ere eta doblatu du. Tanto zinez edera. Zinez edera. Pausatu du pilota hori eta ezin izan du ekarri. Damien aire sartu da. Ezkerreko paretari moztu du pilota hori eta iritsi da. Unas Ramirez pilota hortan. Pausatu du berriz eta Damien Barnetxek aldiz ezin ekarri. 5 eta 3. Abiatzen da sakatzerat Bizkaitaga. Ederki paretari buruz baina ekartzen du Airez. Ipagaldeko pilotariak. Erditan, Airez ipagaldekoak. Atzera Bizkaitagak sartzen da Damien, bi pareta Airez. Egin du eta lau gegena. Hala, ederki, Airez apuñaz sartu da. Bi pareta tiratuz eta tantoa egin 4 eta 5. Damien Barnetx, Ipagaldeko selekzioaren alde, ari den pilotaria, noizbait batasunekoa ezker paretarekin. Hor dugu, ezkerraz sartzen da Bizkaitaga, pilota edeja erditana. Pausatzen du, handa Bizkaitaga. Damienek berriz eskoin, handa berriz Bizkaitaga bainan berdinketa, 5 berdin ikusleak eta 5etan ederki ez du 4 aldiz 10 giro eginen Damienek indahak emaiten ditu, indah hainitz emaiten du Damienek. Pos berdin, ea. Zendako ez, 3. jokaldi bat partida hontan, ikusiko. Aire sartuko da Bizkaitaga. Hor da Damien, mozten du eta berak. Txapagairen eman du pilota hori. Ederki jokatua zen, Ideia oso ona. Baina, magaren gainen pilota hori eta 6 gegena 2 gegen jokaldi hontan Bizkaitagaren zat. Abiatzen da. Sakatzera Unas Ramirez. Ezkerreko paretan kasik sartu da. 7 gegena Bizkaitagaren zat. Eta binakakoak berotzen ari dira. Giro ona, Bizkaitagaren artean ikusten da. Bizkaiako lehendakari ere hemen dugu. Bizkaiko delegazio honen lehendakaria. Ipagaldea pixkat korrituko du egun. Sakez 4. Bizkaitagaren zat. 8 eta 5 Bizkaitaga aintzinetik. Unas Ramirez abiatzen da sakatzerat. Ezkerreko Airez sartuko da Damien. Pilota edeja Bizkaitagaren zat. Ez du gozatzen, Airez sartzen da Damien. Bizkaitaga eskuinaz, ez du altxatzen. Hor da Damien, altxatuko du orain. Ara, buruz gainetik. Azken sakea eginen du Bizkaitagak. Esperantza puskat bagin nuen, 5 berdin zirelarik bi jokolariak bainan maleruski esperantzak. Uste dute galtatzen ari direla. Eia, azken sakea Bizkaiko Unas Ramirezen zat. Ezkerreko paretarekin ekartzen du pilota hori, Damienek. Berriz ere, Airez, ekartzen berriz lanak egin dituen Damienek egun. Berriz ekartzen du ezkerraz. Txo edeja, baina hor da Damien. Erdi luze.
Eta ezkerraz ez du osatzen. Damienek bi pareta, pilota edeka Bizkaita garantzat. Lore erditan. Barnetxek ekartzen. Haupa. Berriz Lore buruz gainetik. Eta ezin izan du ekarri pilota hori 10-5. Gaitzeko partida egin du Damienek. Hainan 10-5. Zinez partida edera. Eta eskuz binakakoak berotuko dira. Oraintxe beriana. Horretaraziko dugu, Iparraldeko selekzioaren kari. 10-5 bukatzen da partida. Iparraldeko selekzioaren kari. Julien Etxegarai eta Florian Mendiburu. Julien Errixatarrak Batasunekoa eta Florian arituko direla eta Unas Ramirez gurekin da. Bizkaitik bide luzea eginik eta partida hau garaipenarekin bukatzen da zuretzat. Mil esker lehenik guri erdestea eta nola senditu zira. Bai, hori Zuzegoa partio bat, ez zuela emozio askorik, zen, jokatzeko eta, zenan irazi dugu eta ondo. Bikain, egungo partida bai esaten duzu, Damienek doblatu baitu, partida bain zinetik galdu bazen iparalderen zat. Zuek aldiz lehiaketa hontan ongi zure mailana? Bai ongi, finalera heldu gara, gure mailan, eta partio honetarako jarri jaten nagusietan eta hori, eskertu da. Eta finalak Bilbon, etxen, zuen etxen jokatuko dira, eta hori ere garaipena espero. Bai hori da, finala gure etxean eta espero dugu txapelketa eraman alizatea, eta ia zelan doan. Historioa edejalitaike, 100 urte etxisten dela Bizkaiko Federakuntza, urte betetze urtea duzue, eta ez da dudarik garaipena lortuko duzue. Bai, guri ilusa egingo ditzaiguke txapelketa hori irabaztea, eta hori oportunitatea ematen bazaigu, zaitu gara aprobetxatzen eta ia zelan doan. Bikain, eskerrak bidean hitz eginik eta jardetxirik guri eta pausa zaite orain. Bai, eskerrak zuei. Mil eskerrak hitz. Ara, eskertzen dugu bi Bizkaitar jokolariak etorri dira. Eta Damien. Euskaraz? Ez? Frantsesez eginen dugu, Damien. Félicitations pour cette belle après-midi quand même, parce que tu t'es sacrément battu. Ouais, il y avait que ça à faire, là, s'accrocher, il s'était bien au-dessus, donc il fallait s'accrocher pour essayer de faire quelques points. T'as fait ça, 10-3, 10-3, 10-3, 10-5. Ça peut paraître lourd, mais franchement, les scores ne reflètent pas du tout tes parties. Tu t'es énormément accroché, tu as fait de très très jolis points aussi. C'est peut-être au but où ils ont réussi à te rentrer un peu plus de points? Ouais, j'ai du mal à sortir les buts. Il faut vite prendre une décision. Soit rentrer et puis si je laisse bondir, il faut vite reculer. Du coup, c'est pas facile à prendre la décision. Et puis en tête à tête, ça fait pas longtemps que je joue. Du coup, déjà par rapport à la première partie du Gravny, même si j'en prends encore beaucoup des buts, mais j'en sors plus. Du coup, voilà, retenir ça. Est-ce qu'au niveau des pelotes, c'est très différent d'ici? Ouais, complètement. Elles sont beaucoup plus vives. Encore ici, le sol il tirait pas. Du coup, ça nivelait le niveau aussi un peu. Mais mettons, l'autre partie à Handaï, là-bas, le sol il était rapide. Du coup, c'est complètement différent avec l'autre d'ici. Voilà, les sols d'Egualde et le sol d'Handaï, voilà, ça fuse beaucoup plus. Et les pelotes sont plus vives, donc c'est quand même assez difficile. Et oui, et les effets, c'est pas du tout pareil. Bon, ça change, c'est un autre jeu complètement. Bon, tu peux quand même dresser un très beau bilan de ce Gravny, parce que tu t'es accroché, le tête-à-tête c'est très très dur. Donc félicitations à toi, et puis les années à venir, on verra de nouveau. Ouais, merci. Ouais, je vais continuer à m'accrocher. Merci, bonne continuation à toi. Merci. Hala, eskertzen dugu Damien Barnetx, noizbait Batasuneko pilotaria ere, elgarrizketa hau eginik, eta hirugarren partida, binaka, pentsatzen dut ikusgarri izanen dela, Florian Mendiburu kantxeratuko baitzaiko. Ikusi, zer emanen duen partida honek, helduen mailan. Eta ikusten dugu, jadanik Julien eta bere parekoen artean giro ona dela, utziko ditugu berotzen eta aurkezpenerako berriz etorriko. On vous donne rendez-vous dans 5 minutes. On va couper, on va préparer les équipes pour ce qui nous concerne. Julien Etchegaray, Florian Mendiburu contre le Biscayen. Mille escales.